Ba, unke, egia esan ez dugun zinisten etorkizuneko hirietan. E, gure ustez, e, orain momentuan sortzen diren arazoa konpontzea da, da egin beharrekoa eta eta hiria orainean e, e, soluzioak ematea orain ulertzen dugu dela egin behar dena. Orduan egia esan e, gure bidea hori da, ez? E, da, e diren arazoa konponduz, ba, etorkizuna erikitzen joatea, poliki-poliki.